bat egiten ari zirela. Argi dago munduan gertatzen dena kontatu nahi bada toki horietan kazetariak izatea ezinbestekoa dela eta hortaz hor prentsa askatasunaren nazioarteko egunak duen garrantzia. Bestalde gaurko egunez, 2018ko maiatzaren 3an, Kanboko nazioarteko topaketaren bezperan eta erakundeak agiri baten bidez bere behin betiko desegitea iragarri zuen. Azken adierazpena bideoz grabatu zen, baina maiatzaren 3an, antolakuntzaren historiari amaiera eman zitzaionean, Josu Urrutikoetxea eta Marixol Iparragirreren ahotsak baino ezin izan ziren entzun, inolako irudirik gabe. Testu historikoa irakurriz Urrutikoetxea ikus daitekeen zinta berreskuratu duzuen naizek gero. Jarraian, bideo horren lehenbiziko zatia. ETAk Euskal Herriari azken adierazpena. ETAk nazio askapenerako erakunde sozialista iraultzaileak bere bilbidearen bukaeraren berri eman nahi dio Euskal Herriari. ETAko kidegoak erakundearen ziklo historikoa eta funtzioa amaitutzat jotzeko proposamena berretsi ostean. Erabaki horren ondorioz, ETAk bere egitura guztiak erabat desegin ditu. ETAk bere ekinbide politikoa bukatutzat jo du. Ez da berriro posizio politikoak adierazten, ekimenak sustatzen eta gainerako aktoreak interpelatzen dituen eragile bat izango. ETAko militante izandakoek beste eremu batzuetan jarraituko diote Euskal Herria bateratua, independiente, sozialista, euskaldun eta ez patriarkalaren aldeko borrokari. Norberak egokien iristen dion tokian, betiko arduraz eta zintzotasunaz. Sarekada gertatu eta 11 urtera 8 herritar auziperatu gisara epaituak izango dira Espainiako Entzutegi Nazionalean datorren uztailaren 12an. Fiskaltzak orotara 77 urteko espetxealdia eskatu du. 13/13 sumarioko prentsaurrekoan izan gara eta bertan nabarmendu dute auzia denboraz eta lekuz kanpo dagoela gatazkaren ondorioak argitzeko garaia baita. Duela 11 urte Euskal Preso Politikoen kolektiboan modu aktiboan murgilduta zeuden kideen aurkako sarikada burutu zuen Estatu Espainolak CNIren inplikazioarekin. Auzitegi Nazionalak 13 inputatu zituen eta datorren uztailaren 12an horietako 8 epaituak izango dira auziperatu gisa. Fiskaltzak orotara 77 urteko espetxe zigorra eskatu du. Instrukzio epaia berak eskatu zuen arren CNIren paperen desklasifikazioa hori ez da erabat gauzatu eta baldintza horietan iristen gara auzi honetara. Plataformak salatu duenez 13 auzia lekuz kanpo eta denboraz kanpo dago. Gainera nabarmendu dute presoak atzerapen gehiagorik gabe etzeratzeko garaia dela. Euskal gizarteari, askatasunari eta demokraziari bide berriak irekitzeko garaian baikaude. Gatazkaren ondorioak guztiak argitu eta orbainak ondo izten saiatzeko denbora da. Auzi politikoari oinarritik heltzeko unea da. Euskal gizarteari, askatasunari, demokraziari aukera berriak irekitzeko etapan gaude. Euskal jendarteak behar duen elkarbizitza demokratikoaren esparrura irits gaitezen. Hori izango da gure ekarpena. Agertoki berriaren aldeko Eta 20 urtez, preso egon ostean, Euskal Herrian da Lorentza Beirie azken ostiralean atera zen Roaneko espetxetik eta harrera egin zioten larunbat arratsaldean Sorterrian Kanbon. 100 lagun bildu ziren herriko baratze publikoan preso ohiari ongi etorria emateko. Askorako eman zuen ekitaldiak besteak beste, Niko Etxarten bertsoek ere izan zuten tardea. Eder zuhan igorrena Europako populietan famaturik euskalduna Ua da zaharrena Kantabriaren semia Glorius bere luretan beti libre egon dena.
Ipar Euskal Herritik mugitu gabe, baina COVID-19 helduta pandemiari aurre egiteko ezarritako neurri murriztaileak malgutzen hasi dira dagoeneko. Horrela, mugikortasun mugak altxatu dituzte eta kolegio eta lizeoetako ikasleak ikasgeletara itzuli dira. Gaur hasi den deseskalatzeak hainbat fase izango ditu eta ekainaren 30ean amaituko da. Aurreikuspenen arabera, egun horretan kenduko dituzte muga guztiak. Horrez gain, ekainaren 15etik aurrera Ipar Euskal Herriko 18 urtetik gorako pertsona guztiek eskatu ahalko dute koronavirusaren kontrako txertoa inolako mugarik gabe. 50 urtetik gorakoentzako epea maiatzaren 15ean hasiko da. Nafarroan berriz egonkor mantendu dira COVID-19 kasuak azken 24 orduetan. Zehazki, igande honetan 1491 proba diagnostiko egin zituzten eta horietatik 7,1 positibo izan ziren. Horren bestez, proba gutxiago eginda positibo gehiago atzeman dituzte. Txertoei dagokienez, goizean goiz iritsi dira Forondako aireportura Euskal Autonomia Erkidegoan banatuko diren Pfizeren txertoen 98.000 dosiak eta Nafarroara bidaliko diren 37.000. Euskal Autonomia Erkidegora iritsita, Gotzone Sagardui osasun sailburua elkarrizketatu dute Euskadi Irratian gaur goizean. Alarma egoeraren amaierari begira, segurtasun neurriak hartzen jarraitu behar dela iritzi du. Mugikortasuna handiagotu egiten denean, kutsadura gehiago izaten ditugula. Eta horretara ganera, da alarma egoera horrek berak gehien laguntzen duena. Ze hoe dira gure esku ez dagozan tresnak. Guk Euskadi bezala eta lehendakariak behin baino gehiagotan eskatu izan du tresna guztiak izan ditzagula egokien diren neurriak hartzeko momentuan eta ziurtasunez, ezta? Zeintzuk? Batez ere pertsonen mugikortasunari dagozkion horiek. Era berean gaur eguneratuko dute bihartik itxita egongo diren Euskal Autonomia Erkidegoko udalerrien zerrenda. Gaur arte, 79 udalerri dira 100.000 biztanleko 400 kasuren langa gainditzen dutenak eta perimetralki itxita daudenak. Aurreikuspenen arabera, Arabak eta Gasteizek itxita egotari utziko diote bihartik aurrera. Bizkaian Getxo Ermua eta Portugalete ere egoera berean egon daitezke eta baita Andoain eta Mutriko ere Gipuzkoan. Ostera abesbatze kantatu nahi dutela aldarrikatzeko kalera atera dira azken igandean 100 pertsona. Joan den azaroaz geroztik, lakuak hartutako osasun neurriak direla medio, Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako abesbatza gehienek debekatuta dute entxeatzeko biltzean. Horregatik, kantuz bai, isilik ez, lelopean mobilizazioak egin dituzte eta aldarrikatu dute, kantatzea segurua dela pandemiaren aurrean ezarritako segurtasun neurriak errespetatzen badira. Gauzak horrela ego Euskal Herriko COVID datuei helduko diogu jarraian izan ere azken egunean 613 positibo zenbatu dituzte gobernuek 9.854 test eginda. Hala intzidentzia tasa 6,22 da une honetan. Iazko etenaren ostean maiatzaren leheneko manifestazioak indarrez itzuli dira pandemiaren krisiaren ondorioak salatzeko. Itxiera perimetralak indarrean egon arren mobilizazio jendetsuak izan dira nonai. ELAK, Komisiones Obrerasek eta UGTek Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan antolatu zituzten manifestazioak. Baita Labek ere, baina Baionako deialdi partekatura ere gehitu zen eta manifestazioak antolatu zituen hainbat udalerritan gainera. ELAK aldaketak egiteko garaia dela aldarrikatu zuen maiatzaren lehenean 2008ko krisiaren formulak ez errepikatzeko. Labek berriz ondoko mezua luzatu zuen momentu honek beste greba orokor bat eskatzen duela eta Lab greba orokorrerako adostasunak sortzen hasteko prestagoela. Komisiones Obreras eta UGT sindikatuak aldiz, kalea berreskuratzeko autuan berretsi ziren. Garbine Aramburu, Mitxel Lakuntza eta Alfonso Rioz urren esurren. Eta zer eskatzen du momentuak? Greba eta mobilizazio berriak deitzea. Momentuak beste greba orokor bat eskatzen du. Eta Lab prest dago greba orokorra hitz egiten hasteko. Eta bide horretan adostasunak bilatzeko. Beste greba orokor bat postpandemia egoera honetan indarrez sartzeko. Lan, pentsio eta bizi duinen aldeko borrokan amorerik emango ez dugula argi uzteko. Aldaketa garaia da. Krisi honen irteera da jokuan dagoen hemen. Ezkerreko atea, eskubide gehiago eta murrizketa gutxiago jartzen duen ate horren bila joan behar dugu. Debekatu egiten digute isilik nahi gaituztelako. Ez dago hemen enplegua sortzeko estrategiari. Hemen estrategi bakarra espekulazioa
eta propagandarena da. Lan reformak indargabetu behar dira, subkontratazioa hobeto arautu behar da lan baldintz duinak bermatzeko, eta askotan esan dugun bezala, gizonezkoen eta emakumezkoen arteko berdintasun osoa eta erreala lortu eta eraiki behar dugu, eta lanbide arteko gutxieneko soldata bebai igotzea guztiz beharrezkoa da. Eta gure apostua pentsioen sistema publikoa denez, gure ustez bebai, pentsioen erreforma bebai indargabetu behar da. Eta maiatzaren lehena aitzakiatzat hartuta Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusiak bideo bat argitaratu du gizateriaren inguruko bere gogoetak partekatzeko. OTIk aldaketa eskatu du eta eredu alternatibo bat proposatuko duen ezkerraren alde egin du. Fase historiko honetan berriz ere nire ustez ezkerrak bere errelatua errekuperatu behar. Ezkerrak badu historia bat, eta historia honetan gertatu zaio askotan nolabait ere, ez duela garbi hitz egin, edo pentsatu izan duela, ez zela garaia garbi hitz egiteko, edo askotan pasatu gera bloke deitutako sozialista erori zenetik, askatasun demokratikoen eremura pasatzea, ez? Baina ezkerraren gako zentrala da aberastasunaren banaketa. Noski defendatzen dula askatasun demokratikoak, askatasun zibilak, baina ezkerrak funtsean egiten duen planteamendua da mundua beste base oinarri batzuetatik eraiki behar dela. Hori galtzen balin baduzu, askotan juten zera askatasun zibil eta demokratikoen defentsara, eta hori ongi dago, baina hau ezin da galdu gure begibistatik. Honekin zer esan nahi dugu? Esan nahi duguna da, estrukturalak diren gai horiek hor daudela, eta guk behar dugula jendeari nolabait ere helduleku sendoak ematea. Langatazkei helduta astelehen honetan hasi da Petronorrek bere 354 langileri ezarriko dien aldi baterako erregulazio espedientea. Abenduaren 31 arte iraungo du, baina enpresak iragarri du merkatuak gora eginez gero laburtzeko eta langileak ateratzeko aukera duela. Astelehen honetan hasiko da Petronorrek bere 354 langileri ezarriko dien aldi baterako erregulazio espedientea. Printzipioz abenduaren 31 arte iraungo du, baina enpresak iragarri du merkatuak gora eginez gero laburtzeko eta langileak ateratzeko aukera duela. Erregulazioa jasango dute langileek jaso dituzten eskutitzetan informazio zehatzik ez dela agertzen salatu dute. Erregulazioari dagokionean ez diete esan zer egutegi duen, zer baldintza izango dituzten edo noiz arte iraungo duen. Bi ekoizpen lerroetatik batek azken urtebetea nia lanik ez egitea argudiatu du Petronorrek bere lantaldearen herena erregulazioan jartzeko. Langileen ordezkariek berriz ez dute erregulaziorako arrazoirik ikusten, eta haren aurkako mobilizazioak ugarituko dituztela iragarri dute. Lanuzteekin hasiko gara, asteazkenean 2 orduko lanuztea daukagu, eta mania bebai, lanuzte horren bitartean egiten denean mania daukagu refineriatik Las Carrerasera alboan dagoen auzo badela, eta jaitzi, eta gero ostiralean berriro lanuztea daukagu, eta Bilbon egingo dugu manifestazioa. Urrengo astera begira, asteazkenean 4 orduko lanuzte bat egingo dugu bai, Gasteizera joateko, eta diputazioan kontzentrazioa egiteko. Gainera, ez soilik industrian batzordeak eskagarrizat jo du enpresak findegiko unitatea kutsik usteko hartu duen erabakia, edozein unetan larrialdi egoera bat izan baitezakete, bai industria aldetik, bai ingurune aldetik. Horren aldetik oso kezkagarria da, bebai gaudelako inguru bat emain muskizen abanto zierbena eta zierbena erdian, da Bizkaiko hondartzarikia transitatuena den alboan, da bai jendearen aldetik eta bai ingurumen aldetik oso kezkagarria aplikatu nahi duten neurria. Petronor bezala, Ernova, ITP, Tubacex eta beste zenbait enpresetako langileak egoera antzekoan aurkitzen dira 2020 urtea geroztik.
Bestaldetik, maiatzaren 5erako aurre ikusita zegoen uste agindua geldiarazi du Errondoko auzo etxeak. Eroskik negoziazio mahai bat onartu duela eta maiatzaren 5erako aurre ikusita zegoen uste agindua atzera bota duela jakinarazi du auzo etxeak. Hala ere, desalojo arriskua ez dela desagertu azpimarratu du. Eta nazioarteko gaiei helduta, Oiana Etxebarrieta Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea izan dugu goizeko magazinean. Pasaden astelehenean abiatu zen Turkian 8 kurduren aurkako makroepaiketa eta bertan izan zen nazioarteko begirale gisa Etxebarrieta. Gaurkoan gai horixe izan du hizpide hain zuzen ere. Oso egoera larria da, Turkiako estatu faxistak kurduen kontra abiatutako enegarren erasoa da, kasunetan eraso juridiko bat, baina erraldoia. Gogoratu behar dugu 108 HDP-ko kide epaitzen hasi zirela egun horretan, terrorismoaren akusaziopean, baina asmakizun bat da Twitterren idatzitako artikulu batzuk eta txio batzuk oinarri hartuta, izugarrizko kartzela zigorrak eskatzen dizkiete, baina okerrena dena da alde batetik Kobaniko erresistentzia bera, ez? Kriminalizatzeko saiakera badela alde batetik, baina gainera HDP-ko kideak beldur direla egoera horrek eraman lezakela alderdiaren beraren ilegalizaziora, Turkiako 3. alderdi garrantzitsuena gaur egun, AKP-ren eredu faxistaren aurrean, ez? Alternatiba erakuts lezaken alderdi bakarra momentu honetan, eta argi dago toki guztietatik eraso egingo dietela. Bestaldetik Kolonbian, Bogotak atzera bota du zerga erreforma herritarren protestengatik. Oian Larrañaga. Kolonbiako gobernuak bertan behera utzi du zerga erreforma protesten ondorioz. Apirilaren 15ean aurkeztu zuen kongresuan, Iban Dukeren gobernuak zerga erreformarako proiektua. Eta azken 4 egunotan eguneroko kontua izan dira protestak eta istiluak Kolonbian. Bertako fiskaltzaren arabera 14 lagun hil dira guztira. Oraingoz, joan den asteazkenean lanuzte orokorra antolatu zuten lurralde osoan sindikatuek eta gizarte eragileek. Manifestazioak baketsuak izan ziren eta milaka lagunek hartu zuten parte, baina asteazken gauean bertan hasi ziren manifestarien eta poliziaren arteko lehen liskarrak. Egoera asko gordindu da azken egunotan, eta Iban Duke presidenteak armada atera du kalera protestak geldiarazteko. Erabaki horrek hautsak arrotu ditu hainbat hiritan, esaterako Bogota hiriburuko eta Medellingo alkateek erabakiaren aurka zeudela adierazi zuten eta ez zutela militarrek nahi euren hirietan. Irudirik lazgarrienetakoak Kali hirikoak dira, giza eskubideen aldeko elkarteen arabera, protesten testuinguruan manifestariak hil egin ditu indar publikoak. Egoera ikusita atzo bertan iragarri zuen Dukek zerga erreformarako proiektua bertan behera utziko duela eta kontsentsuan oinarritutako erreforma berri bat proposatzeko lanean ari direla. Le solicito al Congreso de la República el retiro del proyecto radicado por el Ministerio de Hacienda y tramitar de manera urgente un nuevo proyecto, fruto de los consensos, y así evitar incertidumbre financiera. Azaldu du alderdi politikoekin, ekoizpen gremioekin eta gizarte zibilarekin hitz egin duela, eta elkarrizketa horietan jasotako proposamenak bilduko dituela zerga erreformarako proposamen berriak. Y generar condiciones de crecimiento. Ostera Madrilgo historia autonomikoaren kanpainarik arraroena atzoko egunez amaitu zen 6 hautagaiek metropoli eremuan egindako ekitaldiekin. Hausnarketa eguna dute gaurkoa madrildarrek eta ikusteke dago zein izango den hiriburu espainolaren etorkizuna. Tentsioz beteriko hauteskunde kanpainia amaierara heldu zen atzo. Hautagaiek botoa eskatu dute azken aldiz, Madrilgo erkidegoko egunarekin bat eginda. Ospakizunaren ekitaldi instituzionala baliatu du Isabel Díaz Ayusok diskurtso elektorala egiteko. Que no hay bien más preciado que la libertad. Ángel Gabilondo PSOEko hautagaiak Pedro Sánchezen babesa izan du. Estatu mailako oihartzuna izango duten hauteskundeetan. Espainiako gobernuko presidenteak Madrilen Vox sartzea saihesteko dei egin du. Puede ser el principio del fin,
de una democracia vigorosa. Era berean Pablo Iglesiasek azken mitina egin du kideekin batera, Yolanda Díaz eta Ada Colau esaterako. Eskuineko alderdien jarrera salatu du, PP-ri fasismoa utxaltzea egotzi dio eta demokrazia jarri du erdigunean. En esta campaña hay que defender la democracia. Biharko hauteskundeen emaitza definitiboek aditzera emango dute inkestek aurreikusitakoa beteko den, ala ezkerreko blokeak gailentzeko aukerak dituen. Kultura arloko gaiei helduta Jogurina Boroba eta Pirritx Porrotx eta Marimotots Peilazuek elkarlanean egindako azken egitasmoa aurkeztu dute berriki Bilboko beste 8 eragilerekin batera 6 gune desberdinetan, 6 abesti eta dantza interpretatu eta grabatu dituzte, gizarte arloko 6 balore eta 6 kolore azaleratu eta aldarrikatzeko. Gure lana da, irria, alaitasuna, kantuak, dantzak eta ondo pasatzea. Eta ondo pasatzearekin batera, baloreak eta koloreak zabaltzea. Horrekin egin genuen bat, hasieratik elkarrekin eta lagun handiak egin gara. Horretarako beharrezkoa da zuekin kontatzea, Bilboko eragileekin, elkartekin, ikastetxekin, zuek baizareten bizkat, komentatzen nahi garen guztiaren ordezkaritza. Eta orduan 6 balore, 6 kolore, Bilbotik mundura 1000 kolore, 6 gune eta oso ezberdinetan, eta hor daude baloreak eta koloreak. Itxasoa eta zerua, horia, Eguzkia, goxo-goxoa. berdea, belarra, landareak, zuaitzak, natura, laranja, fruituak, morea, emakumea, Eta gu, gorria, sudurra, alaitasuna, marrubiak, musuak, bihotza, maitasuna. Proiektua ez dugula hemen isten guk hor ate bati usten dugu irekita zeren baloreak ez dira 6 bakarrik. 11 balore ditugu guk zuek eta hala nahi dugu mundu koloretsu bat. Koloreak ez dira 6 kolore, 7 kolore bakarrik munduan. 11 kolore. Orduan hori ere bai esan. Bestalde maiatzeko egitarauaren berri eman du Bilboko udalak eta euskaltegiek antolatutako Dara Bilbo egitasmoak euskararen erabilera sustatzeko helburua du ekimenak eta hilabete honetan kalera itzuliko da Iker Aginaga. Egitarau zabala aurkeztu du Dara Bilbo ekimenak maiatzerako. Urteak daramatza Bilboko udalak hiriko euskaltegiekin batera antolatutako egitasmoa aisialdia euskarazko osatzeko aukera zabaltzen, eta maiatzean ere horretarako eskaintza egingo du. Urte osoan zeharreko egitaraua prestatzen du programak 3. ediziotik, uztaila eta abuztuan izan ezik. Tailerrak, solasaldiak eta bestelako ekitaldi ugarik osatzen dute egitaraua hilabetero. Pandemia hasi zenetik sareetan eman diote antolatzaileek bidea askotan. Apirilean ere Bilboko egoera epidemiologikoa dela eta internet bidez eman dute eskaintza, baina maiatzerako euskaltegi eta kaleetara itzultzeko asmoa dute proposamen bereziarekin gainera. Oraingo honetan batzuk egingo ditugu, batzuk bai euskaltegietan eta bai kalean erabaki dugu, hau nahiko apostu bitxia da, bai lorratzen jolasa, zazpikaleak ezagutzeko olako rol joku balitz bezala, olako pisten bidez jendea mugitzeko. Eta ez da egun baten egiteko baizik, eta astean zehar, 17-tik 21 batera, aste horretan, egongo dira goizez edo arratsaldez aukeratzeko jendea izena emateko, eta behintzat bai zazpikaleak ezagutzeko modu bat, eta zazpikaletan dauden kontuak euskaraz egiteko, eta taldetxo txikietan elkarrera hori ondo pasatzeko. Horrekin batera, nutrizio ektiketak irakurtzeko tailerra, tai sukaldaritza ikastaroa, garagardo, dastaketa edota Ana Labaka eta Oian Ebartraren solasaldia biltzen ditu hilabete honetako egitarauak. Halaber, mendiburu materia eta memoria erakusketara bisita gidatua antolatu dute hilaren 28 eta 31-arako. Ekintzetan parte hartzeko darabilbo.eus webgunearen bitartez eman beharko dute izena herritarrek. Eta ekintza guztiak doakoak izango dira. 16 urtetik gorako edozein herritarrek parte hartu dezakeelarik.
Kiroletan aldaketa handia iragarri du Eibarrek gaur Fran Garagarza, kirol zuzendariak ez du klubean jarraituko datorren denboraldian. Horrez gain taldearen egoera ez da xamurra, lebe esperantza da azken agaltzen dena eta matematikak kontrakoa esan bitartean Eibarrek sinesten jarraituko du. Bai, horixe da, ez dugu pentsatu behar geisha, eta bestik zerraiten da bien bez. Azkenien guk irabazi biogu, ja ez dekogu besteik, dekogu aukera bat bakarrik, guk irabaztie. Guk irabazten bogu, seguru, nau, libro egingo gaiela. Guk ez badugu irabazten, ezin da, ez? Orduen, zuk esauzu moduen, dekogu aste bat baino geisha, 8 egun dekoguz, preparetako, deskantzetako, Getafen partidue. Orduen, horraz, pentsamentuaz, junbiogu aste guztixe, eta dekogun aukerak irabazteko, eta seguru baietz. Maiatzaren lehenaren ajearekin emango diogu amaiera gaurko albistegiari. Jarraian, herria batua inoiz ez garaitua lab sindikatuaren eta Andreina Jolin Iruñeko musika taldearen eskutik. Besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte.